Greba klimatikoaren eguna dugu gaurkoa, Fridays for Future mugimenduak deitu du mundu mailan eta gurean Euskal Herrian manifestazioak eta bilkurak burutuko dira deialdiaren karietara. Mundu osoan zehar hainbat izan dira kalera atera direnak munduko agintariei dei egiteko eta adituei jaramon egiteko eskatzeko. Fridays for Futureen esanetan agintariek goi bilerak egin eta klima aldaketaren ondorioei buruzko adierazpen kezkagarriak errepikatu arren ez dira erabaki eraginkorrak hartzen klima aldaketa gelditzeko eta bere ondorioei aurre egiteko. Arratsaldeon guztioi justizia eske aterako dira manifestazioan mundu osoan gaur klima aldaketa gehien kolpatzen ari den herrientzat ordain eske. Ordea aldarri berari tiraka aste klima Euskal Autonomia Erkidegoko klima eta energiaren astea aurkeztu du goiz honetan Arantxa Tapia, ingurumen sailburuak. Hitzartzean esan duenez energia berriztagarrietara bidea egin behar da ahalik eta lasterren. Energia berriztagarrietara bidea egin behar da, energia berria jarri behar ditugu mahai gainean, hidrogenoa ere hor dugu, nolabait bioerregaiak ere martxan jarri behar ditugu, baina ezin dugu ukatu hori bide bat dela, ez dela egun batetik bestera egiten, eta bide hori ahalik eta azkarren, baina ahalik eta ordenatuen egin behar dugula guztion artean. Bada Eusko Jaurlaritzara begira adostasunerako eskua eskaini die Iñigo Urkullu lehendakariak gainerako alderdi politikoei legebiltzarrean aurrekaririk gabeko testuinguru ekonomiko, politiko eta sozialari aurre egiteko. Eusko Legebiltzarreko politika orokorreko eztabaidan egin zien atzo eskaintza. Ukrainako gerrak eta energia krisiak sortutako ziurgabetasun egoerari herri akordioekin erantzuteko proposamena mahai gainean jarri die, hain zuzen ere. Lehendakariak 5 esparrutan ehundu nahi ditu itunak. 2023ko aurrekontuetan, lehen mailako osasun arretan, hezkuntzan, erronka demografiko eta gazteriaren estrategian eta energia esparruan itun horien inguruko zehaztasun askorik ez du eman lehendakariak eta horixe bera aurpegiratu diote taldeek atzo arratsaldean egin zen saioan. Hori dela eta mesfidati hartu dute proposamena, baina ez diote atea itxi. Entzun dezagun jarraian Iñigo Urkullu lehendakaria. Jaurlaritza sostengatzen duten alderdien eta oposizioaren artean gehiago izan dira akordioak desadostasunak baino. Horixe izango da aurrerantzean ere gure jarrera. Ahalegin kolektibo horren fruitu, on samarra da enpleguaren egungo egoera. Aurtengo ekainean 987.000 pertsona ari ziren lanean, gizarte segurantzan kotizatzen. Jon Parot eta Jakes Esnal Euskal presoen baldintzapeko askatasun eskaerak onartu ditu Parisko dei auzitegiak bakegiek jakinarazi dutenez 1980ko apirilean atxilotu zituzten biak, beste lapurtar batzuekin batera, etaren Argala komandoko kide izatea leporatuta eta bizi guztiko kartzela zigorrera kondenatu zituzten. Parotek 2005etik zuen baldintzapean aske gelditzeko aukera eta Esnalek 2008etik, baina orain arte egin dituzten eskaera guztiak ukatu ditu Frantziako justizia. Ondoko asteetan itzuliko dira Euskal Herrira, baina ez dira guztiz libre izango. Baldintzareko askatasunetan ohikoa den gisan, urte beteko proba izango dute eskumuturreko elektronikoarekin. Ondotik, baldintza zorrotzak bete beharko dituzte 10 urtez. Gauzak horrela, atzo jakin zen epaia izpide azken urteetan egin den lan kolektiboak goraipatu du Anaiz Funosas bakegileak. Pauso handia, etapa berria, hala determinatu ginuelako atzuguk bere garaian Jon Jakes Txistoren biziarteko zigorraren kontra sartzen girenean, eta gehiago azpimarratuko ginukeena berriz ere pauso kolektibo ikaragarria. Ehundaka pertsonen engaiamenduaren ondorioa, izan hautetxe, izan jendarte zibiliko kide, izan norbanako, garaipen kolektibo importantea, nik errango nuke atal guzietan. Langatazketan Navarra Sumakle proposamen bat aurkeztu zuen Nafarroako Legebiltzarrean haurreskoletako langileen lan baldintzak hobetzeko gainerako talde parlamentarioek baina uko egin diote proposamena tramiterako onartzeari, koalizio eskuindarraren proposamena oportunistatzat eta zinikotzat jota. Horren ordez itun bat sinatu zuten asteazkenean, PSNek geroa baik Euskal Herria Bilduk, Ahalduguk eta Ezkerrak bide horri propio horrek balioko du besteak beste, udalen eta Nafarroako gobernuari
gobernuaren aurreskoletako langileen soldatak berdintzeko eta hezkuntza laguntzarako langile gehiago hartzeko. Sinatzaileen arabera Navarra Sumak proposatutakoa baino osoagoa izango da bostindarrek adostu dutena. Ordea, aurreskoletako langileek osatutako 03 plataformak balorazio gazi gozoa egin du Nafarroako gobernuari eusten dioten taldeek eta Euskal Herria Bilduk lotutako hitzarmenaren inguruan. Plataformako bozeramaile Eider Garderen esanetan, bide horrek bidea eman dezake langileen aldarrikapenak bermatzen hasteko. Hala ere, mesfidati agertu da. Akordioa bera pinta ona daukela, baina nolabait ez dago kalendarizazio bat planteatzen diren akordio edo neurri guztietarako, ez? Urte eta hitz egiten du akordioak ez du zehazki egutegi bat ezartzen. Euskararen eta unibertsitatearen arteko zubilana egiteko sortu zen Udako Euskal Unibertsitatea. Udako ikastaroak antolatzen hasi zen, unibertsitate liburuak publikatu zituen gero, ia 500 argitalpen ditu dagoeneko, eta Euskal Ikertzaien komunitatea trinkotzen jardun da bereziki azken urteetan. Orain 50 urteko ibilbidea ospatu du Bilboko kafe antzokian egindako ekitaldi jendetsu batean. Datozen urteetan berriz, Euskarazko online unibertsitatea sortzea jarri dute xede. Artean Ane Sarasua, UEUko idazkari nagusiaren hitzetan oraindik proiektuak ez du behar duen merezimendua. Etorkizunari aurrea hartzeko prest. Hala ere, harrotasun puntu honetatik esan behar dut ere, harro gaudela, baina ez konforme. Baliabideak behar ditugula eta halako proiektuentzat aitortza lortzea, jasotzea oso garrantzitsua dela. Eta beraz, etorkizun hurbil hori ere ilusioz beteta, baina, aprobetxatuko dugu, ero indarra jarriko ditugu baliabide horrek lortzeko, aitortza lortzeko, eta horrekin UEUk merezi duen tokia izan dezan. Eta kulturarloari helduta iritsi da Ainoaren eguna. Fermin Muguruzak Blakiz Beltzabi Ainoa filma estreinatuko du gaur Belodromoan. Zinegileak esan du jende guztiak arnasaldi berean hartzea nahiko lukeela eta horretarako aurre beroketa egingo dute kanpoaldean. Kortaturen zu atrapatu arte da Blakiz Beltzabi Ainoaren soinu bandako lehen kanta. 1980ko hamarkadako koloreak. Hala kortaturen eta belaunaldi baten abestiak entzungo dira filmean. Izan ere, Ainoa pelikulako heroia Euskal Herrira joango da 1988 urtean Mane Saitaren lurraldea ezagutzera. Josune kazetaria eta haren kuadria topatuko dituan. Beste toki batzuetara ere joango dira. Eta Fermin Muguruzak gazte zela ondo ezagutzen zuen giro soziopolitikoan murgilduko da. Gaur da Ainoaren eguna Donostiako zinemaldian Belodromoan estreinatuko dute animaziozko filma arratsaldeko 8etan sarrera guztiak agortuta daude. Ostiraleko lerroburuak hala heldu diezaiogun eguneko argazkiari ingurumenari lotuta Fridays for Future kolektiboa gaur mobilizatuko da klimaren aldeko greba globalean. Fridays for Future mugimenduak greba klimatikoa deitu du mundu osoan eta Euskal Herrian bilkurak eta manifestazioak deitu dituzte hiriburuetan. Milaka lagunek kaleak hartu dituzte beste behin klimaren aldeko greba globala dela eta aurtengoan lurralde, autosufizientea eta energiaren demokratizazioa izan dituzte hizpide. Munduko agintariei dei egin diete adituei jaramon egiteko eskatuz. Fridays for Futureren esanetan agintariek goi bilerak egin eta klima aldaketaren ondori buruzko adierazpen kezkagarriak errepikatu arren ez dira erabaki eraginkorrak hartzen ari klima aldaketa gelditzeko eta bere ondorioi aurre egiteko. Justizia eske aterako dira manifestazioan mundu osoan klima aldaketa gehien kolpatzen ari den herrientzat ordain eske. Hamaika telebista kalera atera da eta Euskal Herritarrek eurek pairatutako klima larrialdiaren ondorioa kontatu dizkigute. Egoeraren aurrean kezkatuta ote daude. Ni honi batzetan da haitzen naiz da ikustea zer da on batzatan da dena gero ude behar du batzatako eta bestea eta ikuste du ebi gutxiko iteula eta arazo handi bat edorriko ala, guk igual ez dugu esatuko, baina oain datore urrungo generazioak eta ditzait zeitza alin badeu arazo handi izango da. Egia da klima asko aldatu dela, baina ez dakit oso zaila da
bizigaren munduan gauzak hauek aldatzea. Klima hau ez da berezkoa gauden egunetan, eta kaka bat da, da hau. Zeta lehen moraldi honetan, gehienetan euria egiten zuen. Eta nik uste dute dana, eta mendik pizkaraka, bero gehiago ikuko dugula, eta euria, igual ez dugu eukiko. Gure gizartean, nik naturan ikusten dut gehien bat, ikusten ditut glaziarrak txikitzen mendian, ikusten dut itsasoa somatzen dute pelago, somatzen ditut temperatura ezberdinak edo urtaroekin pizkar nahasiak, ez dakit ala izan den beti, baina horrela somatzen dut. Entzuten dut zuteak zelakoa diren, ikusten dut nola arrainak ere hiltzen ari diren, guzti hori larrialdi horretatik dana. Eta klima izpida astebete barru ekotopaketei ekingo zaie Portugaleten krisi ekosozialaren inguruan hausnartzeko bilduko dira, Udane Arbeok azalduko digu. Zenbait eragilek ekotopaketak antolatu dituzte iraiaren bukaera aldera Portugaleten. Azken krisia gure garaia lelopean. Krisi ekologikoa erdigunan jarriz, Euskal Herrian zein aldaketa egin beharko genituzkeen izango dute hausnartzeko izpide, eta zenbait elkarte ekologista, unibertsitate irakasle, nekazari eta beste zenbait eragile izango dira bertan. Baina, beraiek esan bezala, mundu guztiari dei egiten diote bertaratzeko. Portugaleteko merkatuan eta Sastraka gaztetxean izango dute ekotopaketa hauek bere tokia, eta bertan mahai inguru eztabaida edota beste zenbait hitzaldi egingo dituzte musika emanaldiez gain. Eta gogoratu, izen emateak oraindik irekita jarraitzen duela. Krisi sistemiko batean sartzen hasita gaudela eta planetaren mugak gertu daudela ikusita aldaketa bila dator ekotopaketak. Bizi dugun krisi ekosoziala erdigunean jarriz eta Euskal Herrian aldaketa bultzatzeko modu ez hausnartzeko jardunaldiak antolatu dituzte hilaren 30 hasi eta urriaren 2 bitartean, Portugaleten. Gertatzen ari dena hitz egin beharra dagoela iritzita. Egiten duguna alda krisi ekologikoa gerarazteko egin dezakegun guztia. Mundu guztiarentzako irekiak izango dira jardunaldiak eta horietan zenbait elkarte ekologistek, unibertsitate irakaslek, nekazarik eta beste eragile batzuek hartuko dute parte. Azken krisia gure garaia lelopean. Portugaleteko merkatuan eta Sastraka gaztetxean egingo dituzte, eta egitarau zabala aurkeztu dute jada. Hitzaldi, mahai inguru eta eztabaidakin batera, musika emanaldiak eta bestelako ekitaldiak ere egingo dituzte. Arazoa globalak izanik ere, Euskal Herrian aldaketa eragiteko zer egin behar den izango dute mintzagai ekotopaketetan. Baita xede hori lortze aldera tresna berri bat beharrote den ere. Arazo ekosozialek irtenbide ekosozialak dituzte. Ekotopaketak iragartzen dituen afisan zurezko pieza batzuk agertzen dira. Amiltzar dagoen dorre bat osatzen dutenak. Gaur egungo egoeraren metafora egokia izan daitekela uste dute antolatzaileek. Jendartea egurrezko piezekin egindako dorre horietako baten modukoa da. Altua eta ezegonkorra, oso euskorra. Ez dezagun ahaztu, labe garaienak ere erdoilak hartu zituen, eta Imperio handiak erortzen dira. Aldaketen garaiak datoz, eta ez gaude prest. Egurrezko dorraren iduria hautatu dugu, jengarena. Gure etxea erortzeko zorian egon daitekelako. Ekiteko garaia dela aintzat harturik aldaketa bila datoz. Horiek ala gertatzen ari denaren tamainaz jabetu eta olatu ekologistara batu nahi duen orok izena eman dezake ekotopaketen webgunean, edota komunikazioa abildua ekotopaketak.eus helbidera idatziz. Irtenbide ekosozialak dituzte. Bestaldetik, Euskal Herrian eraiki asmo diren parke eolikoen arira urriaren 11an Azpeitiko bizilagunek, udal agintariek eta Piaspe parke eolikoa sustatu nahi duen Statkraft enpresak batzar irekia egingo dute, Soreazu antzokian atzo ezagutu zen deialdiarekin batera, Azpeitiko udalak Norvegiako enpresa publikoak bidalitako adierazpena ezagutarazi zuen, bertan labur-labur azaltzen da proiektuaren abiapuntua, hala nola enpresaren asmoa, azpiegituraren onurak tokiko komunitatera iristea, eta horretarako bi ardatz proposatu dituzte, sozializazioan eta partaidetza. Hautsak arrotu ditu Euskal Herrian Statkraft enpresa norvegiarrak jarri nahi dituen parke eoliko proiektuak. Bada enpresatik bertatik jakinarazi dute nolakoak izango diren jarriko dituzten errota horiek.
Ahalik eta lur gutxien okupatzeko errota handiak izango dira, luzeak, orain ikusten ditugunen bikoitz edo hirukoitzak ere bai kasu batzuetan. Neurriz 200 metrotik gora luze eta 170ko diametroa izango dutenez ari gara hizketan. Proiektuaren inguruan xehetasun gehiago emateko urriaren 11an Azpeitien batzar irekiak antolatu dira, Soreaso antzokian. Norvegiako Statkraft enpresako kideak han izango dira informazioa herritarrei aurrez aurre ematen. Iragan astean Nagore Alkorta alkatea jakinarazi zuen bilera deituko zutela herritarrei gardentasunez proiektuari buruzko informazio osoa jakinarazteko. Helburu horrekin jarri dute beraz 3 aste barrurako hitzordua. Udalak azaldu duenez, erakundak proiektuaren inguruan duen ikuspegiare azalduko die herritarrei, eta hori bilkuran parte hartzeko deia egin die. Alkatea gaineratu du zentral eolikoaren proiektua aurrelanketa fasean dagoela. Bere esanetan prozesua luzea izango da. Oraindik argitzeko galdera asko daude ingurumen inpaktuaren azterketak egin behar dira, nahikoa izerik baldagoen fisikoki neurtu behar da eta abar. Beraz ez dago emaitza ziurtaturik. Testuinguru honetan Statkraft enpresak Azpeitiko Errezilgo eta Zestoako lurretan egin asmo duen zentral eolikoaren aurkako taldea osatzeko bilera egin dute Azpeitian, eta 100 lagun inguru elkartu dira. Sainoa bizirik izena jarri diote plataformari. Besteak beste natura suntsitu aurretik alternatibak badirela diote. Proiektua energia berdearen izenan egin nahi duten negozio bat dela nabarmendu dute. Une honetan herritarrak eta plataformako kideak urriaren 11ako batzarrera arreta handiz begira daude, informazio eta xehetasun gehiagoren esperoan. Larrialdi klimatiko eta energetikoari dagokionez, trantsizio energetikoa bizkortzeko modua egingo duen itun bideragarri bat egiteko galdekin du Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak bart legebiltzarrean bultuen politika orokorreko eztabaida. Iñigo Urkullu lehendakariak 5 lehentasun zerrendatu zituen: gizarte kohesioa, enplegua, klima aldaketa, erronka demografikoa eta Euskadi Basque Country. Lehentasun horiei erantzuteko 40 neurri berri proposatu zituen. Besteak beste, 2026ko etxebizitzaren itun soziala, osasun plan berria lehen arreta indartzea eta 358 mediku gehiago eta osasun mentalerako estrategia berria. Horrekin batera, pertsonak ardatz izan da azpimarratu zuen funtsezkoa dela lankidetzan oinarritutako gobernantza. Alde horretatik, 5 herri akordio proposatu nahi ditut. Aparteko testu inguru historiko, nazioarteko, ekonomiko eta sozial, eta aurrekaririk gabeko honi aurre egiteko. 5 akordio horiek desafio bat dira, eta norabide honean aurre egiteko aukera ematen digute. Oposizioko alderdiak berriz prest agertu ziren akordioak lortzeko, alabaina zehaztasun eza salatu dute batzuek, eta lehentasunean eta baldintzetan izan dira desberdintasunak. Jauzi bat eman behar du herri honek. Jauzi hori emateko errotikako aldaketak burutzeko, herri akordioak egiteko aukerak badaude, Euskal Herria Bildu hor egongo da. Are gehiago esango dizut. Euskal Herria Bildu izango da itun horiek aurrera ateratzeko bermea. Are gehiago esango dizut. Euskal Herria Bildu izango da bermea hezkuntza akordioan izan zen bezala. Beste behin ere, zerbitzu publikoak dira jendearen ongizatearen berme direna. Ziurgabetasun, beldur eta krisi garaietan hor jarraitzen dutenak. Eta begibistakoa da Euskaldunen osasuna eta bizitza babesteko funtsezkoa dela. Beste behin ere, publikoa dena babestea. Guztioi berdin dagokiguna babestea. Le ofrezco la posibilidad de pactos y acuerdos centrados en el interés de nuestra sociedad vasca. Pactos y acuerdos útiles para enfrentar la crisis. Legealdiaren erdia igaro berri dute, eta orain arte egindakoak eta egungo erronkak izan dira hitzorduaren protagonistak. Orain ikusteko dago neurriek eta akordioek noranzko bidea hartuko duten. Eta aipatu dugu lerrobuetan ere Jon Paroten eta Jakes Esnalen baldintzapeko askatasun eskaerak onartu dituzte. 32 urte daramatzate preso Frantziako presondegietan. Esnalek egin zuen bigarren askatasun eskaera zen eta Parotena 6. Eragileek Frantziako eta Espainiako estatuei dei egin diete bake prozesuan inplika daitezen. Eta oso
Handia, etapa berria, hala determinatu ginuelakotz guk bere garaian Jon Jakesta Txistoren biziarteko zigorraren kontra sartzen girenean, eta gehiago azpimarratuko ginukeena berriz ere pauso kolektibo ikaragarria. Ehundaka pertsonen engaiamenduaren ondorioa, izan autetxi, izan jendarte zibiliko kide, izan norbanako, garaipen kolektibo importantea, nik errango nuke atal guzietan. Egun importanta, ustez, bake prozesu honen bide luze hortan, bidea ez da bukatua. Oino badugu asko lan egiteko, baina gaurko egun honek bait marka gorri bat ere pausatu du. Cinquième année de procédure. Que de temps perdu aussi pour le faire. Bada sare herritarrak ere iritzi dio atzo jakitera eman zen epaiari esanez, urrats handia dela euskal preso politikoen auzian, era berean, sarek nabarmendu du auzitegiaren erabakia gizarte zibilaren lanak emandako fruituaren emaitza dela. Aitor Legartza, sareko kidea. Berri oso pozgarria izan zen guretzat, egia esan. Alde batetik erakusten duelako gizarte zibilaren lanak eman duen fruitua, azken batean hau iparraldeko gizarte zibilaren lanaren emaitza bai da, eta bestetik ikusten dugulako bertako azken presoak direla, geldituko ziren bakarrik hegoaldeko presoak. Orduan, hemendik aurrera lanean jarraitzeko ere indarra ematen digu, ikusten delako, lan horrek aurrera pausuak eman eta konponbiderako benetako pausuak emateko aukerak zabaltzen dituela. Euskal presoak izpide elkarretaratzea egin du Euskal Gehiengo Sindikalak, sarek urriaren 8 antolatu duen ekitaldian parte hartzeko deia luzatzeko. Horrez gain oraindik urruntze politikarekin eta salbuespeneko espetxe politikarekin guztiz bukatzeko bidea egiten jarraitu behar dela adierazi dute Aiara Durreta. Izan bidea ekimen sindikalaren laugarren kurtsoari hasiera eman diote. ELA, LAB, ESK, Esteilas, UGT, CNT, CGT, Etzalde, Hiru eta N sindikatuek, sarek, urriaren 8 antolatutako jaialdira parte hartzeko deia egin dute. Izan ere, etzera bidea gertu lelopean, sarek egun osoko egitaraua antolatu du Donostian. Bada urruntze politikarekin eta salbuespenezko espetxe politikarekin amaitzeko bidea egiten jarraitu behar dela nabarmendu du Euskal Gehiengo Sindikalak. Lortutakoari garrantzia kendu gabe, oraindik ere urruntze politikarekin eta salbuespeneko espetxe politikarekin guztiz amaitzeko bidea egiten jarraitu behar dugula adierazi nahi dugu. Horretarako izan bidea dinamikaren baitan gure buruei 3.127.326 kilometro egiteko ezarritako erronkari amaiera emango diogu egun horretan ere. Azken kilometroak Donostiako kaleetan eginaz, eta ondoren ilunbera eramango gaituen manifestazio koloretsu bati ekingo diogu. Azkenik jaialdiari paso emateko. Gaiz aldatuta berriz aipatu gure erroburuetan ere 50 urteko ibilbidea ospatu du Udako Euskal Unibertsitateak ikusi. Etorkizunari aurrea hartzeko prest. Hala ere, harrotasun puntu honetatik esan behar dut ere, harro gaudela, baina ez konforme. Baliabideak behar ditugula eta halako proiektuentzat aitortza lortzea, jasotzea oso garrantzitsua dela. Eta beraz, etorkizun hurbil hori ere ilusioz beteta, baina, aprobetxatuko dugu, ero indarra jarriko ditugu baliabide horrek lortzeko. Aitortza lortzeko, eta horrekin ueuk merezi duen tokia izan dezan. Eta bukatu baino lehen, zinemaldiari begira gaur ikusiko du argia Fermin Muguruzaren Ainhoa filmak.
holandeses. ¿Ah, sí? Ustedes no son holandeses, son vascos. Mi papá era vasco, beltza naiz eta harro nago. Yo le guardo el secreto, pero tú me enseñas euskera. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Viva tú. ¡Caño! ¡Acaricia tu espalda! ¡Contra la pared! ¡Yo no he hecho nada! ¡Temblor se apodera de ti! ¡Chacurra! ¡Putos vascos se mueren! ¿Estás bien? Ondo nago, eskerrik asko. Ezagutzen alduzue kale hau? Gertu dago, lagunduko dizugu. Hau da oparitu zidan lehenengoa. Eta ostialeko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Bart Nerea Iturrioz Estilas sindikatuko kidea izan zen gurean, eguerdiko magazinan gomiatu nagusi gisa, hezkuntza ituna izpide eta haren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Horren bestez besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte. Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, tarretarako gaurkoan gurekin daukagu Nagore Iturrioz, Estilas hezkuntza sindikatuko bozeramailea. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Gaur Eusko Jaurlaritzari begira, politika orokorreko eztabaidaren hasiera horri begira, herri akordioen islatzat du lehendakariak hezkuntza akordioa, hitzarmen horrek eskola publikoaren papera bermatzen duela errepikatu du berriro ere, zuek aldiz kontrakoa diozu, zer ari da gertatzen? Guk argi dugu honek egiten duen azken finean da, hasieratik esan genduna, ez? Ibilbide horri bat dauke edo abia puntu bat, zeinean hezkuntza titulartasun publiko eta pribatuko hezkuntzak berdintzen dituen. Orain, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa deitu duen horretan, ez? Bi sareak berdintzen ditu, hortaz, nolabait, dualtasun hori, gure hezkuntza sistemaren arazorik larriena den dualtasun hori eta segregazioen iturri den hori bermatzen du eta nolabait blindatzen du, ez? Okerren egia esan, azken dokumentuari begira, da lege honek ezer gutxi esaten duela. Hau da, altzan izan hezkuntzan inguruko edozein tratatu neoliberalegia esan. Dokumentuak orokortasunen aritzen da, eta gero hau gauzatzeko benetan dekretuak behar izango dira, bai? Dekretuak eta dekretu horiek ez dira legebiltzarretik pasa beharko, horiek hezkuntza sailak hartu ahalko ditu alde bakarrez, eta gaina dokumentuaren azken xedapenean dien bezala urgentziaz egin ahalko dira. Eta horiek dagoeneko egiten ari dira. Naiz eta hutsune legal bat izan, planifikazio dekretu bat badugu, itunen agindu bat ere badugu, eta hauek nabarmen hezkuntza publikoaren kontra egiten dute. Besteak beste, itunen aginduak inbertsio igo du 8,6-an, irailaren batetik aurrera ja, 8,6 igo da itunen inbertsioa esan dezagun, naiz eta jaiotze tasak bera egin. Orduan, nabarmena da, bai legeak duen markoarengatik baita dekretuak azaltzen ari denagatik, honek hezkuntza publikoaren kontra egiten duela. Hezkuntza publikoaren kontra eta era berean hezkuntza pribatuaren alde? Bai, hezkuntza pribatuei ahalbidetzen die etorkizuna nola baitez. Hau da, itunak bermatu egin baldin badia datorren 6 urtetarako, naiz eta jaiotze tasa jaitsi, horrek esan nahi du, edukiko duela nolabait berme bat hor jarraitu ahal izateko. Gainera behin eta berriro aipatzen da, itunek lortu ahal izateko eginkizun batzuk izango dituztela edo egin behar batzuk. Baina argi dagoena da, hezkuntza publikoak eta pribatuak titulartasun desberdinak ahalbidetzen dituela gauza desberdinak. Guk ezin ditugu enpresa edo ikastetxe pribatuak hainbat gauza egitera behartu. Adibidez, nik leheno planifikazio dekretua aipatu dut, ez? Planifikazio dekretuan esaten da, lerro bakarreko, talde bakarreko ikastetxeak itxi egingo direla, fusionatu egingo direla, bai? Hori ezin da ikastetxe pribatuetan egin. Hortaz, legeak adibidez sartzen ditu, arautzen ditu gauza gehienak hezkuntza publikoaren ingurukoak dira, ze ezin ditu arautu pribatuaren inguruan. Ez da doakotasuna ere, ez da laikotasuna ere, hori, titularretan esan daiteke
daiteke, baina gero enpresa pribatuak eskumena dute kontrataziorako, finantzaziorako, euskerarako, gauza askotarako eskumen propio dute, eta horro ezin da hezkuntza saila sartu. Ikastolak ere itunpekoen talde horretan sartu ditu Eusko Jaurlaritzak, ados zaudete tratamendu horrekin? Ez aldira ba. Diot, titulartasuna pribatua da, ez? Argi dago, eta guk aitortza hori noski egiten dugula, ze sindikatu honek babestu zituen ikastolak bere hasiera horretatik, ez? Argi dago, errealitate politiko eta sozial bati erantzuten ziotela bere garaian, eta diodan bezala guk babestu egin genituen, baina baita ere publikotasuna zutela helburu, ez? Aipatu duzu, publikoaren alde ez duela egiten, behintzat zirriborroak, zein interes egon daitezke horretarako? Hori, nik uste dut, nabarmen gelditu dela itunean adibidez, ez? Adostasun zabala irudikatu nahi dela, eskenifikazio bat badagoela, non adostasuna bilatzen den, baina pentsatu beharko genuke nola iritsi algaren adostasun batera hain desberdinak edo hain helburu eta borondate desberdinak dituzten alderdi edo interesen aldean. Ez eta esango ikastetxe publikoak eta pribatuak talkan ari garenik barrokan, nahi bezen ikastolen gatik galdetzen zenean, guk ez dugu ikastolen kontrako borrokarik albidetzen kontrakoa, guk publikoaren alde borrokatzen dugu, baina argi dago interesak askotan kontrajarriak direla. Orduan, ezin da irudikatu publikoaren aldeko lege bat hain pozik dituenak patronal pribatuak, ez? Hezkuntza ituna akordatu zenean, alderdi politiko guztiek egin zuten bat arekin, eta orain zirriborroarekin desadostasunak egon, naiz eta egon, oro har akordio hori betetzen da, ez? Zein irakurketa egiten duzu alderdi politikoen aldetik? Ikusteko dago zein den ibilbidea, ez da, baina guk argi dugu hezkuntza lege bat behar baldin bada egun, dala dugun arazoa konpontzeko, eta dugun arazoa gure herrietan da segregazioa. Eta naiz eta eremu politikoan bestelako erabakiak hartu, herrietan ditugun arazoak mantendu egingo dira, eta hori herritarrek ikusi egingo dute. Hortaz, guretzat ulergaitza da herri hondako ezkerrak ez egitea autu bat hezkuntza publikoaren alde, eta uste dugu herriak kontutan izango duela hori, ez? Diodan bezala, gatazka honek herri kohesioan duelako eragina, eta hartzen nahi dien erabaki hauek ez dutelako gatazka hori konponduko. Beraz esango zenuke ez dutela zuekin harremanik izan gehiegi lege honi bide emateko, ez dene dute zein punturarainoko harremana edo eragina izan duzu sindikatuek edo herri eragileek honetan? Galdera hau erantzutea askotan kosta egiten zaize harremana eta eraginkortasuna zer da nahien desberdin duen barko genuke, ez? Behin da berriro galdetzen diguzue komunikabidetatik harremana dugun hezkuntza sailarekin edo harremana dugun alderdi politikoekin, eta hitz egiteak beak ez du bermatzen eraginkorrak izango garenik, ez? Nik uste hemen bai irudikatu dela eta gure aldetik noski ahal izan dugun guztietan eman zaizkigun ere txiki guztietan egon gara gure alegazioak egiten, gure ekarpenak egiten, baina gero ez da aintzat hartu esan duguna, ez? Da orduan, nik uste dut argi dagoela abia puntua hemen bat dela, eta irudikatu nahi baldin bada abia puntu hori izanik beste gauza guztiak bermatu aldirela, hori ezinezkoa dela, eta horrekin bat egiten duen ezkerreko alderdiak nik uste dut edo engainatua dago edo engainatu nahi gaitu. Beraz, bidea eraldatzeko aukerarik ikusten duzue, kontzeptuen gai bat baldin bada, ala oinarrizko erronka handiagoa da? Nik uste dut oinarrizko abia puntua dela oker dagoena, baino guk noski ez dugu amore ematen eta hori eraldatu daitekela pentsatzen dugu besteak beste uste dugulako hezkuntza komunitateak argi duela Euskal Eskola Publikoa dela herri honek behar duen etorkizuna. Orduan, hori horrela uste dugu gauzak aldatzeko aukerak baditugula eta uste dugu gainea ozen hitz egiteko prest dagoen hezkuntza komunitate indartsu badugula. Zer nahi bildu beharko duke zirriborroak edo hezkuntza legeak eskola publikoa indartzeko? Guk behin eta berriro azaldu ditugu hainbat tokitan da, ez bakarrik guk, diodan bezala hezkuntza komunitateko beste eragile batzuk ere eta jaramonik ez zaigu egin, baina zehaztapen asko jarri halko genituzke mahai gaina, baina xume batzuk hemen aipatzearren, adibidez, matrikulazio leihatila bakarra beharko litzateke, ez? Oen matrikulazioa bakarra izango dela esaten da, baina ez dago matrikulazio leihatila bakarra jasota dokumentuan, orduan hori ezingo da egin, ez? Hori batetik. Eta gero bestetik egin beharko litzateke da planifikazioan eragin. Da
daukagu jaiotze tasa dana da, eta egun daukaguna da, gure diru publiko zornitzen dian ikastetxe guztietatik soilik 40% diala ikastetxe publikoen ikasleak esan dezagun, ez da 40% iristen. Orduan egin behar dena da, nolabait, eskaintza pribatuarena mugatu eta publikoaren eskaintza edo perimetroa handitu. Adibidez, hori litzateke neurri bat. Eta hori, zehaztasun osoz jarri daiteke, badirudi gai teknikoa, baina guretzat nahiko sinplea da. Edo, ikastetxe publikoen presentzia bermatu herrialde guztietan, egun ez dago herrialde guztietan. Holako neurri oso zehatzak hartu daitezke, baina ez daude hemen jasota. Ez da Euskal Eskola Publikorako plan estrategiko bat ere, esan zan hori bere garaien bazegoen, baina mendik ere desagertu egin da. Beraz, zuen ustez hezkuntza itunean adostu zena, betetzen ari da? Bai, egin batean bai. Hau da, bada egia, hasiera batean, dokumentu bat zegoela eta horren gainean ekarpen txiki batzuk egin ziala, agian hainbat alderdi baretu zituena eta adostasuna lortzeko balio izan zutenak, baina errealitatea eta espiritua gure ustez da, bi sareak berdinduna izatea hauen etorkizuna bermatzeko hasieran esan dudana, ez? Orduan, guretzat espiritu hori bai mantentzen da. Doakotasunaren arira, kuotak kobratzeari utzi beharko dizkiote itunpeko ikastetxek edo pribatuek, neurri hori dela den ez dela berria salatu izan duzue? Bai, uste gu hemen egia ez dian gauza asko ere esaten direla batzutan, eta tentu zibili behar daukagu ze komunikabideetan gauza saltzen ari da gure ustez ez duena errealitaterik izarik usirik ez. Doakotasuna berez araututa dago orain dela 40 urte. Bai, eta ez da betetzen. Nahiz eta joan den urtean ere honekin bueltaka ibili mundu guztia, aurten irailaren batean bete gabe jarraitzen du, bai? Zer gertatzen da horrekin, behartuko balituzkete ere, eta hori zaila izango litzateke, badaude bestelako zerrikitu batzuk, izan garraioa, izan txandalen kostea, izan irterak, halako gainkoste batzuk badaude. Hori ezingo dugu sekula saiestu, zeguk ulertu behar duguna da, ikastetxe pribatuak lehiakortasun logikan funtzionatzen duten, enpresa pribatu bat bezala. Orduan, beraiek egin dutena beti da, gehiago eskaini nahi izan. Ez dakit adibide bat jartzeko tarte bat duan, baina guk adibidez, itunpekoen soldatak, langileen soldatak, zuzenean ordaintzen ditu, ordain eskuordetuaren bitartez ordaintzen ditu hezkuntza sailak. Orduan, 25 ordu, klase emateko lehen hezkuntzan, 25 ordu emateko ordaintzen ditu. Eta haiek 30 ordu ematen dituzte. Horrek suposatzen du langileen prekarizazioa eta bestelako finantzaketa bat. Baina zergatik egiten hori zerbitzu gehiago eman behar duelako. Piztinak ere horregatik daude, bestelako zerbitzu batzuk eman behar ditu. Orduan beti, beharko ditu beste diru iturri batzuk lehiatu ahal izateko. Orduan, doakotasun hori ezin da ez kontrolatu, eta de facto ez da kontrolatzen gaur egun naiz eta araututa. Orduan zergatik sinistuko dugu doakotasun hori batean etorriko dela. Segregazioari aurre egiteko aukerak ere, barne betzen ditu zirriborroak, idatziz behintzat, zuke aipatu duzu lehen zehago ez, lehiatila bakarraren asunto hori. Dena den, zirriborroak zer dio zehazki? Hor, zer gutxi dio, lehen osan dituzuan bezala, itzpotolo, denak barnebiltzen gaituzten itzpotoloak, ez? Esaten du matrikulazioa, modu orekatuan, eta inklusiboan, eta egingo dela, baina neurri zehatzei erreparatzen bali madigu ez du gauza handirik esaten. Jakin badakigu dekretuen bitartez gero gauzatu alko litzatekela, eta asmoa litzatekela, dakigunez, nolabait zaurgarriak dien ikasle horiek ere ikastetxe itunduetara bideratu, bai? Horretarako bestelako zerrenda bat egingo litzateke, ikasle horiek nahiko estigmatizatuta egongo lirateke eta nahiko behartuta zekitaiek ikastetxe aukeratzeko eskubidea izango luketen, bideratuko lirateke ikastetxe zuzen batera ez. Baina okerrena da, esan dezagun, bai, ikastetxe itunduak behartuta egongo dira zaurgarri batzuk hartzera. Bai, baina hor gertatzen dena da, gero birmatrikulazioa deitzen dugun prozesuak. Dala, ikasle horiek ez diala bertan mantentzen izan berein kapital ekonomiko edo sozialengatik eta urren urtean matrikulatzen dira berriro ere ikastetxe publikoan. Esan nahi duana da, hauek nolabait partxeak dira oinarriz funtzionatzen duen bati konponbidea emateko, eta gaina, hau Katalunian egin da, eta ikusi da ez duela funtzionatu, orduan ez dakit zergatik kopiatzen ditugun halakoak, ez? Hizkuntzari dagokionez ere, zirriborroak aipatzen du derrigorrezko bigarren hezkuntzan, 2 maila izan beharko dutela ikasleek, 2 hizkuntzetan, eredu eleanitzari buruz aritzen dira, zer iruditzen zaizue? Hor, bai, deigarria izan da, ez? Adostasun zabala zegoen,
eta hemen ikusi dugu ausardia falta potolo bat egun dela, ez? Zu irtenbide, irtera profila zehaztearekin ez duzu bermatzen benetan hori lortuko denik. Bestelako tresna batzuk jarri behar dituzu eta baliabide batzuk. Bereziki hori lortzeko zeintzuk izango diren neurriak, hori da zehaztu behar dena. Eta hemen esaten dena da ikastetxearen hizkuntza proiektuaren baitan utziko dela, eta, eremu soziolinguistikoak eraginpean eta bar. Guk uste dugu euskaraz dela hautazkoa. Hezkuntzaren eginkizunik esanguratsuena da euskalduntzea. Hori izan da gainera, Euskal Eskola Publikoak azken 30 urtetan bereziki izan duen, gehien euskaldundu duena, ez? Orduan, ez dugu uste, adibidez, ikastetxe itunduen baitan utzi daitekenik edo beraien hizkuntza proiektuaren arabera. Euskara nahitan nahizkoa izan behar daukat, ze hori da hezkuntzaren helburua, euskalduntzea. Hezkuntza legea egiteko hartu den ibilbide guzti hau, nola definituko zenukete? Nik uste irudikatu nahi izan dela parte hartzailea izan dela bezala, ez? Eta ia da, guk entzuteko bereziki eta noizbait hitz egiteko aukera izan dugula, baita idatziz alegazioak bidaltzeko, ez? Baina horrek ez du esaten prozesua parte hartzailea denik. Horrek esan nahi du, baten aukera izan dugunik, ez? Guri ustez hau alde bakarrekoz jorratu den prozesu bat izan da, hasieratik jakina izan zein zan helburua, eta gu noski ez dira sentitzen ordezkatuta lege honengatik, eta ez dugu sentitzen honen parte izan garenik. Eta horren parte izatea gustatuko litzaizuke? Gustatuko litzaizuke honen parte izatea eta bereziki hezkuntzak ez guk esaten dugulako. Eragile askok esaten dutelako eta ikerketa askok esaten dute sistema duala dela segregazioaren oinarria. Eta gu dakigu hori dela dugun arazorik larriena. Hori konpontzera bideratu beharko litzateke. Eta hori da guk egin nahiko genukena ez gu bakarrik. Uste dugu hezkuntza komunitateak eta gure gurasoak eta gure ikastetxeak ere bai. Eta zein bide hartuko duzu orduan, hemendik aurrera? Gu saiatuko gea ahalik eta eraginkorrenak izaten eta horretarako alditugun aliantza guztiak bilatuko ditugu, baina bestela ere guk argi dugu, guk lege honen kontra borrokatzeko indarra badugula, momentu historikoa da eta uste dut gure gizarteak merezi duela. Mobilizazioak egitea ere mai gainean daukazue? Noski mai gainean, edo zer eskola ditugun tresna guztiak erabiliko ditugu, zadiodan bezala gure erantzunkizuna ere bada. Nagore Iturrioz, Estela Sindikatuko bozera mailea, eskerrik asko, gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Musika talde bat aukeratzea oso zaila izan da, baina, 3 aukeratu ditut, pur bat trampa ginez, eta hasiko naz The Beatles taldetik. The Beatles taldea izan zen, niretzako da konkretuki diska hau, da kasete hau, aitarena izan zela uste dut, etxean zegoena 4 urterekin edo jartzen hasi nintzen ekipoan, eta lehenengo maite min gogorra musikarekin hau izan zen, Lonely Heart Club Band, Sgt. Pepper Lonely Heart Club Band diskoa, Beatlesek zuzenekoak utzita gero egin zuen disko, esango duke mitiko eta kultuzkoa, ezta? Eta, Beatles izan zen nire lehengo maite mina musikarekin. Gero, esango nekez, honek disko bizek, ja nera bezaroko diskoak dire, apur bat gogorrakoak, baita ere talde ingeles bi, eta izango zen Black Sabbath, Paranoid diska konkretuki. Honek ere kriston sartako eman zidan, kriston golpea eta kriston dena hankasgora jarri zidan. 14 urtekin deskubritu nuen. Eta hau etxean zegoen disko bat ere bai, Led Zeppelin 4 diskoa. Lehenengo aldea diskoarena itzela da, rock and roll, Black Dog eta Starway to Heaven abestiak, mutu izten zintuzten. Eta, izango ziren honek diskoak. Hau ere kriston putada da, diska bat aukeratzea, baina nire barruari kasu eginez, da zintzoa izanez nire bihotzarekin hau aukeratu behar dut. Hau umetako disko garrantzitsuena agian izango zen. Oraindik ere entzuten dudan bakoitzean lehen aldiz entzungo banu bezala sentitzen dut. Eta,
Harvest. Neil Yonek 1972an grabatu zuen diska bat, Nashville eta California artean grabatu zuen, eta kolaboratzaileen artean Crosby, Stills eta Nash daude koroak egiten, Linda Ronstadt eta James Taylor ere bai, eta grabazioak daukan aura edo ambiente hori itzela da, osea, ez dakit, nora transportatzen zaituen, ez dakit, da gauza oso magiko bat, diskonek sorrarazten didana. Eta, bueno, kantu ederrez josita dago diska hau, country rock estilokoak, eta ezagutzen ez duenari gomendatzen diot, baina biziki. Kasu honetan, aukeratu dut, Deep Purple taldearen In Rock diskoan dagoen